Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun biltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin bezan notoituz, hoi jainko, Pasko sakrifizioa eratu duzu munduaren salvakerako, entzun bihotzonez zure herri honen eskaria, eta egizu gure alde otoitzean egiten Kristo gure apaiz nagusiak, gure antzera gizakiren aldetik adixidetu gaitzala zurekin, eta zu bezala jainko den aldetik eman dezaigura barkamena, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik, egun haietan, herriko mutilek batzarre nagusiaren aurrera ekarri zituzten apostoluak eta apaiz nagusiak honela galdetu zien. Ez alden zuen zorrotza gindu, horren izenean ez erakusteko. Zuek berriz, Jerusalem osoa bete duzue zuen erakutsiz, eta gizon horren golaren erantzukizuna guri ezagin nahi duzue. Pedrok eta apostoluek erantzun zuten, jangoikoaren esana egin behar da aurrena, ez gizakiena. Gure arbasoan jangoikoak piztu egin zuen, zuek abetik zintzilik hil zenuten Jesus. Jangoikoak goratu egin du bere eskuinez, eta buruzagi eta salbatzage egin, Israeli bihotz berritzea eta pekatuen barkamena emateko. Gugera gauza hauen testigu, baita jangoikoak bere esana egiten dutenei ematen dien Espiritu Santua ere. Erantzun honek haserretu zituen biziro batzarrekoak, eta haiek hiltzea erabaki zuten. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Jaunak entzuten du gure oihua. Jaunak entzuten du gure oihua. Bereka dezadan aldio jauna, nire hautan beti haren gorespena. Jaunak entzuten du gure oihua. Txasta esazue eta ikus zein samurren jauna, bai doatxo harengan iesdi joana. Jauna zuekin, Jesukristoen evangelioa San Juanen burutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zion Nikodemori, goitik datorrena guztiak baino gorako dago, lurretik dena lurrekoa da, eta lurrekoa zintzu da. Zerutik datorrena guztiak baino gorako dago, ikusi eta entzun duenaren aitorne da, eta inor ez du onartzen haren aitormena. Haren aitormena onartzen duenak, aitormen egiten du jangoikoak egia dioena. Jangoikoak bian izuenak, jangoikoaren hitzak esaten ditu, neurregi gabe ematen baitu harek espiritua. Aitak maite du semea, eta gauza guztiak eskuetara eman dizkio. Semearengan sinisten duenak badu betiko bizia. Semearengan sinisten ez duenak ez du ikusiko bizia. Harek jangoikoaren haserrea dauka gainean. Jaunak esana. Apostoluen eginetako gaurko irakurgaian agertu zaigu nolabait ere lehenengo apostolu haiek, lehenengo kristau haiek izaten zituzten zaitasun horietako batzuk agertu zaizkigu. Hain zuzen ere, persekuzioak, etsaiak,
Jesusek esan azien, ni pertsegitu naute, zuek ere pertsegituko zaituzte. Ez baita gehiago ikaslea maixua baino, nola baitere, ez zien esaten hori ikaratzeko, ez zien esaten ondoratzeko, baizik eta hori esaten ziren animatzeko, eta halako probak, halako zailtasunak aiatzen zirenean, hitz haietaz akordatzeko. Horregatik, nik esango nuke, baitere, hori gabe, espirituaren indarrak mugitzen zituela, lehenengo apostolu haiek, lehenengo kristau haiek, eta baita ere Jesusek esandako hitzen gertutasunak. Guk ere ala sentitu ditugu beti, Jaungoikoaren hitzak, Jesusek erakutsiak gertukoak bezala, ez aspaldikoak bezala, baizik eta guri esanak balira bezala. Baina guk hori nola baitere imaginatu behar dugu, guk halako lan bat burutu behar dugu, hori gure ganatu ahal izateko. Baina apostoluentzako, lehenengo kristauentzako askoz ez ere erresagoa zen. Haiek oraindik bere memoritan Jesusen ahotik entzundako hitz horiek gogoa baitzituzten. Eta akaso batzuk ez zituzten zuzenean Jesusengandik aditu, baina bai Jesusengandik zuzenean aditu zuen beste norbaitengatik. Horregatik, lehenengo apostolu haiek, lehenengo kristau haiek egiten zutena, esaten zutena, da horren garrantzi handikoa guretzako. Elkar maitasunura, ilusio handiura, konfiantza izugarriura, eta baita ere ukitzen zituzten zailtasun haiek ere. Eta gorkoan ikusi dugu nola eraman zituzten apostoluak, apostolu batzuk behintzat batzarra nagusira eraman zituzten, seguru esko, behin baino gehiagotan egin torturatu, halako palizaren bat eman, oiren bat eman, ikaratu egin nahi zituzten modu honetan. Baina Pedrok emandako erantzuna esan genezake dela importanteena, paradigmatikoa, esaten dugu. Jaungoikoaren esana egin behar da hurrena, gizakiena baino lehenago. Horixe da, Pedrok esaten diena, haiek jaungoikoari obeditu behar diote, haiek Jesusek eskatutakoa egin behar zuten. Eta Jesusek eskatu zuen berri ona zabaltzeko guztien artean, ez gordetzeko norberarentzako. Eta berri honetan dago, hori gabe, eta maitasuna elkarbarkatzea gauza guztioiek, baino ezin gorde zezaketela norberak berarentzako bakarrik ikaratuta edo lotxatua. Eta hor, haiek ez zieten, gainerako handizki haiek, apaiz nagusi, parisearrek, ez zieten utzi nahi hori egiten nahi zuten, isirik egon zitezela. Eta esaten zuten hor beste gauzetan akaso bai, hortan guk ezin dizuegu obeditu, jaungoikoari lehenago obeditu behar diogurako. Guk ere modu honetan hartu bat ditugu, esan genezake Jesusen hitz hauek. Beti lehenengo tokian, gure bihotzean, gure buruan, beti jaungoikoa izan behar dagoela. Eta egin ezagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bereziki bere etxeetatik urruti dauden guztien alde kristau elkartearenan beti harrera ona hartu dezaten eskari zaileko jaunari. Eta eskatuko dugu gaurko egun honetan Jesus eta bere berri ona ezagutzen ez dutenen alde. Berarekin pertsonalki topo egiteko aukera izan dezaten eskari zaileko jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Alleluia.
Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoko oparia jainkoari eskaintzerakoan. Onar jauna, zure herriaren eskaintzak, sinismenak eta batailak bizi berriturik, betiko zoriona iritsi dezagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jarriko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen, zu jaun hori beti gorestea baina oso handiagoz, Kristo gure paskoa hil eta eskainia izan den honetan. Honen bitartez, jaiotzen dira, argiaren semea bat betiko bizirako, eta zabaltzen zaizkie jererunen zeruko erremiko bateak. Gure heriotza desiginia izan da haren heriotzean, eta haren piztueran gu guztiok piztueran. Horregatik, pasko prozes gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta indero guztiek ere, horregatik dute beti zure hiltzaren gorespena kantatzen. Jesu Kristo zure zen
agindu eta erakutsia jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zertan zara, santu izan egin zuen izena, etorre egin zuen erregua, egin egin zuen aia zerua bezala gurean ere, emaiko zua berrokutako gogia, markatu gure zorrak, gure gure zorrak markazioen gure zero, eta ez dute taldean, baina atera gaitza zuetik. Atera gaitza zuen jauna, gaitz guztietatik emain duzu bakeak gogotan, zure errukien eskarketatik garbi bizi daitezen eta estualdeetan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain galdera. Jesu Kristo gure jauna zuzala apostol duen baken zuen dizuet bere bakearen ematen. Begira zure erizaren sinistinari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea ekarri. Jangoikoaren bertotxa, zuk entzen dizut, Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko bekatxoak egiten duena, zoriontsuak jaunaren baian egituak. Jauna, izan txesantzeko, egin ez. Jainko arguztirui beti egoa, betiko bizitako sortu dituzu Kristoren piztueran, ugaritzazu gugan, bazko sakramentuaren fruituak, eta isuri gure bihotzera, janari salararen indarra, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez,